Kaixo, begira, aurtengo Bienalera presentatu dugun produktua da, divisore ziberfiziko bat, bere funtzionalidade zabalekin, nork usten digun berak sensorika baten bidez, divisoren egoera eta prozesuen azterketa zehatz bat egiten. Divisorea da MDHV, horizontal vertikal bat zehatz divisore bat, geuk fabrikatzen duguna, eta da motor tork baten bidez, higidura azkarrak eta mekanizatu azkarrak egiteko. Tenierarekin egin dugun elkarlanarekin egin dugu aplikazio batzuk, non guk ikusten ditugun gaur egungo divisorean egoerak, bere funtzionamentuan egon daitezken arazo, biziraupen eta zenbait parametroen ebaluazioa egiteko aukera ematen diguna, nor berarekin ba, ikusten dugu mantenimentu batzuk prediktiboak naiz luzerako nola egiten ditugun. Fingerprint bat egin dezakegu divisoraren gaur egungo egoera ikusteko eta bere evoluzioa aztertzeko. Eta aplikazioen bidez geuk eman dezakegu zerbitzu bat bai gure instalazioetatik eta edo bezeroaren etxetikan zuzenean.